Te voy a convertir en la niña más rica y poderosa de este país. You know, I can't feel it. Oh, I can't feel it. No noto nada. Carmen, mira, no, Carmen, ¿sí? No es casado, se sabe. ¿Qué tengo? Pelusa. Vale, si queréis ir sacando las últimas fotos. Bueno, arratsaldeon, ta ongi etorri aurtengo Donostiako Zinemaldiko prentzaurreko berrira. Gaurko prentzaurrekoan Rainbow filma izango dugu. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Hoy presentamos la película Rainbow. Gaur Rainbow filma aurkeztuko dugu eta horretarako ba, taldearen zati handi bat daukagu. Islam Bagua, Ajobik Euskerian, Carmen Matxi, Carmen Maura, Paco León, zuzendaria, Dora, aktorea, Antzesa, Luis Bermejo, aktorea, Luca Firmi, aktore eta Sandra Armida ekoizlea, amaitzeko. Azteko galdera bat egin nahi diot, pakori bereziki, baina ekoizlei ere, bai. Filma ikusaren nintzen erute zitzaidan, etengabe, jolasean, ari zinetela, kontrako bi alderdi orekatzeko, ez? Ordena bat, ba, jozeko aztia, dibidez, eta horren aurrean kaosa, ez da? Ozeko aztiak ez da egiteraino, ez da. Artikulu bat irakurri dut film honi buruz eta esango nuke, eta esaten zuten elektropop film bat dela nikia punkia dituko nioke. Nik jakin nahi nuke nolakoa izan den prozesuan, nola iritsi zareten eraikuntza narratiborretara. Rainbow sortzen da behar batetik. Gidoia konfinamendu betean idatzi genuen Javier Gullonek eta Neronek, Los Angelesera joatekoa nintzen, baina nola itxialdia etorri zen, ba egunero konektatu egiten ginen. Testu ingurua garrantzitsua zen, nik fantasia luzatu nahi nuen, edo nola baita islatu nahi nuen, eta errealitatearen aurrean horixe erabili genuen fantasia. Eta bereziki gogotsu geunden bidaiatzeko, festarako, eta irudikatzeko baita ere, pixka bat errealitateetik ies egiteko beharra. Aitzakia bat ere izan da, benetan miresten duen jendearekin mendoten guztiak, eta ikusten ezten jende asko, ere bai, filmean ikusten ezten jende asko, ere bai, ez? Atzean dauden kolaboratzaile, naiz artista asko, musikariak, dantzariak, koreografoak, artista plastikoak, niretzat artisten bat egite bat edo topaketa bat zen. Tonuari dagokionez, ba, pixkanaka sortzen joan dela esango nuke. Lortu dudan gauzarik onena izan da taldea benetan gogoz jardutea, ez? Taldeak eta bereziki ondoan dituan bi andre horiek dena egin dute. Izugarrizko grinaz, pasioz eta gozamenez dena eman dute. Eta horregatik oso pozik nago eta oso arro nago, barkatu luzatzen ari naiz, baina uste dute gauza asko azalduko ditu dela. Esaten ari nintzen zen espiritu gaztean dagoela, artista askoen altetik, Hueka, Dora, beraiek, gaztea dira, eta ni ez dakite beraguna diarteko bisagra moduko bat sentitzen naiz, ez da? Gaina oso ondo kokatu nauzu hemen, ez? Eta freskura hori guztiek hartzea, ez da? Subversiboa den anarkista izan daitekeen hori guztiek hartzea, dena ondatzeko beharra daukena, hori guzti alderdi grafikoan presente dago filmean dana bandalizatua dago, nik uste dute beraiek oso ondo ordezkatzen dutela hori. Eta beste belaunaldian,
estatusaren simboloa dira eta jakinai handiarekin lan egin dute lan, ez? Horri egin diote jakin min handetik eta horrek gazte mantentzen zaitula uste dute, ze jakin mina esango nuke kolagenoaren antzeko zerbait dela, galtzen joaten dela adinarekin eta sorpresak hartzeko, ez usteko hartzeko gaitasuna ere denborekin galtzen joaten da, jasko bizi duzulako. Eta esan bezala kolagenoa esango nuke jakinmina bezala dela eta horregatik daudein gazte, ez oso ganperroak direlako eta jakinminez betea. Eta huekak filmean esaten duen bezala, ba filmeak arrisku asko hartu ditu beldurra zegoen, baina jakinminak besterik ez du gaindituko beldurra eta hortatik denok daukagu asko eta isilduko naizia. Altxe eskua lasai, galderak baldin badauzkazue. Kaixo, azteko zorionak talde osoari asko gozatu dudalako film honetan. Carmen Morari galdetu nahi nioke, hemen gaiztoren papera egiten duen honetan, ea pozik egiten duen olako lana, gogoko duena, zineman egin dituzun gaiztoren paper horiek edo pertsona horiek gustatzen, zaizkizuen, bueno, lehenbiziko erakargarritasuna, nola, lehenbizi erakargarri ninduena izan zen, ba, berak epakok deitzea, ze, bueno, labur metrai batean lan egin da nengoen, eta asko disfrutatu nuen, eta, bueno, ni, film honetan, bueno, gaiztua naiz, baina inolako komplexuri gabe zoragarria da, oso barregarria iruditzen zait, eta elkarrizketak harrigarriak ziren, ez? Ez dakit nola azaldu ere. Niri asko gustatzen zaizkit testuak, ez da, eta orduan hemen, bueno, ikaragarri gozatu nuen. Eta gero nire lankidarekin egite hori ere, bueno, beste opari bat izan da, ez da, oso oso pozik egin dut. Carmen, beste Carmen, behar bada, zerbait azaldu nahi duzu, non zaude, barkatu? Bai, bai, ni naiz. Bai, pesatzen un jangoikoa zela. Ahora zein behar dut banik. Gracias. Ezkerrik asko. Etzan berezkoa, bueno, berdi izen bera dauka, beraze hau, bueno, komplikatu gara. Karolik esan duen bezala. Pakok esan zianean ze proiektu zeukan eskuartean, eta alako baten esan zian, ba, bueno, hori dana kontatzen nahi zitzai dela, ba, parte hartzen nahi zuelako, eta, bueno, unkitu egin nuen, bueno, bere badaki maite dudala, miresten dudala. Eta gainera esan zian, bueno, Carmen Morarekin batera egingo dudala, didala, bideo hori, inoiz zenuen berarekin lanik egin, ere referentea da, ikusi dauka, eta hain gertu ukitzea, eta hor, hain gaizki tratatzea, ez da? Ba, begira, privilegiatua sentitzen naiz, oso privilegiatua. Bai, oso pozik egin dugu, oso zoriontsu izan gara, orain ja laguna gara, guk ez genuen elkar ezagutzen, pentsa. Eta orain ja, ez dakigu zer egin, eta hori botako dute, bueno, berriz elkarrekin lan egiteko, ez? Ez dut besterik esango. Bai, oso zoriontsu izan gara, eta horrengoan lagunak izan bagintzezke, ba, ondo legok ez da. Baina, bai, Rainbow izan da, zoriontasun bidaia bat, ez zoragarria izan da, zoragarria izaten ari da oraindik ere. Eskerrik asko, Paco. Mila esker zuri. Aktorekin ari garen honetan, beste aktoren hitza ere, edo ahotsa ere entzun nahiko nuke, ze uste dut orfusio oso interesgarri bat dagoela. Mundu bisagra horri dago kionez, ez da... Belaunaldiak eskribatzen dira, ba, Ajaxekin edo Samantha Hudsonekin, aniztasunaren inguruko osnarketa oso interesgarri bat dagoela hor, ez da, belaunaldien artekoa, orduan beste hirurek ez dakit aipatu nahi duzuen, zen nolako prozesua bizi izan duzuen filmonen aurrean. Nik ezingo nuken irudikatu ere egin, ez imaginatu ere egin, ez da pelikula baten protagonista izatea, ez da gutxien, espero nuena, hori xe zen, ez nire txea torri zinean, ba, proposamen hori egingo zen idala.
Berroita maraldiz esan duetia da gaur, baina behar adina esango dut. Pakori jarraitzea zoragarria da, ze zu etxera torri zinenean, eta gauza bera gertatzen zaien nire lankide, baina proiektuaren berri ematera torri zenean etxera, distira berezi bat zeukaten begiak, eta berako soargi zeukan zer egin nahi zuen, nik naukan arrastorik ere, ez da, baina nik hain sinetxi eta hain konbentzitu ikusten nuen bezin nire zetze egin, eta gero gainera oso lotua dago musikarekin, eta orduan, bueno, oso pozgarria da. Horrelako proiektu batean parte hartzea. La verdad es que todo el mundo me parece alucinante. Bueno, no me parece alucinante, pero sí. Arregarri iruditzen zaitu, behar bada ez, baina oraindik ere harritu egiten naiz. Alegia jendeak nerekin lan egin nahi du, ez? Bueno, ez dakit nolabait esaten ari dira oso jatorra nahi zela. Bueno, inork ez dit ezetzik esaten. Oso astuna, zera. Ja, baina hori ez dakit inork, ez da esaten, ez? Jendeak ez dakit hori. Ez du horrek arreta ematen. Mi madre me lo dice también. Bai, amak ere esaten dit. Ai, ze astuna zeren. Jo, Miki ere antzeko zerbait gertatu zaizun, ez da? Bueno, bai eta ez. Ni gune berezi batean neunden. Urrunduta, nire prozesu pertsonal baten baitan. Eta Pakok deitu zian eta santzian. Ba, santziaten deituko zidala, ze, bueno, lagun bati eskatu zion telefonua, eta hartu. Jobik, Pako Leon naiz, eta kaixo, Pako, zesan? Mundua konkistatzeko zure planetan nerekin bosai egingo zenituzke? Bueno, hori xo izan zen esaldia, zesan nion. Tio, bai, badakin nola zauden, zure burua zaintzen ari zarela, edatari utzi diozula eta bar, baina hau zuretza da, eta hartu nesan nion. Zatoz nire herrira, bazkaltzera, noiz! Ba, ostegunean. Begoñarekin, koizlarekin etorri zen, eta hori nabezu kontatu, baina hor gertatu zana oso polita izan zen. Jende guztiak esaten zian. Aita hobik egin beharko luke, ze, bueno, beribila da, perfektua da, emozio asko dauka indarra asko, eta bera neska dora txikiago egingo du, eta bar, eta jendeak esaten zien, baina ez du egingo. Jende guztien esaten dio ez, proiektue juko egiten die, nahiz eta jende asko, jende garrantzitsuak proposatu, diru asko eskaini eta bar, eta nizan daukat, ba, Shrek-en begitxuak besterik ez da. Eta ordan, bueno, ba, ara joan nintzen, bere herrira, eta Dorak dioen bezala, ba, behigi dizdiratxuekin eta ilusio hori kutsatuz, eta bar, zer kontatu aurretik, ba, pixka bat esaten nintzen, ba, nor nahi zeni, eta, bueno, zertazi joan, hau guztia esan zian. Bai, ez eskua. Venga, egingo dut. Ja, baina ez dizute zer kontatu, ez dizute esan pertsona, bai, ez egingo dala, hostia. Nik ikusi dala zubenetako azarela, eta esaten duzun horri aurre egingo dio dala. Baina, itxaron pixka bat, ze behar bada zure ordezkariak ez du gauza bera pentsatuko, bai, ez egingo dala, hostia. Eta eskua mantzian, eta bai, sinetxe egin nion, bai. Esku horrekin, bai, sinetxe egin nion. Bai, konbeni zen sinistea. Eta mentxe dago. Beraz, egin zuen, eta izugarri estimatzen dizut. Bai, oso polita izan zen, nik zuri eskerrak eman behar dizkitzu, eta gainera zelu iso izan zen. Bueno, gero gidoia irakorri non. Hau ze, bueno, ze harrika da da nau, ez? Ze harrika daukan tiponek. Baina hortik aurrera, balanean hasi ginen. Bi emakume hauek zer esan ez da? Zinemara iritsin nahi zenean, ba, ez dakitera egile arraro bat naiz, ez? Nien aiz oso zinezalea, baina horregatik, ez? Ba, film batean egotea, Krakauekin guztiekin, eta gero, ba, neskatori ezagutzea askotan esan dut. Berarekin izketan ari zarenean, 1917, 15 urteko neskato batekin izketan ari zara, eta 1919 horrelako hausnarketa bat egiten dizu, ba, 34 urteko emakume batena, eta orduan, bueno, ba, erabat zure lekutik ateratzen zaitu, ez da horregatik plazera handia izan da guztiekin lan egitea, eskerrik asko, Pako. Rira tortzeagatik. Luis Huecafore, no sé si tenéis algo también. Luis Huecafore,
zerbait esan nahi duzu, eh? Bai, egia da. Pako zer den, ez da? Etxera etorri zinenean, bai, etxez etxe joan nintzen, ez da? Bai, bai. Bai, bai, etxe guztietatik pasatu da. Zoragarria da. Bueno, ikaragarri eskerroneko nago, ze, bueno, entzuteagatik, ez, besteagatik, jo, liburuto geratzen dira, eta orduan esaten zen, altxatzen zen, eta esplikatzen zen, bueno, eta lehoi bat agertuko da, eta orduan, sukaldera joaten ginen, eta beste zerbaitatzen zen, zian, bizitzaren pultsioa, eriotzaren pultsioa, hori guztia aipatzen zian, eta, bueno, liburagarria zen, eta Maiaren esan duen, bueno, en fin, ez dut gidoia erakurri, ez dizut gidoia emango esan zian, berak, ja, kontatu dizutana, eta, bueno, ba, ni oso eskerroneko nago, eta Pakorekin lan egingo duke, bizitza osoan, ez? Deskribapen hoietan egotea bat ikan, ez da, nola deskribatzen dituzun filmak. Bueno, nire txetik etzen pasatu, ustez bakarra naizela. Ez berda. Egia. Mira que me has invitado. Eta gonbidatu izan nauzu. Platano frito y... Platano frijitu eskaini izan dituzu, eta bar. Baina, bueno, harrigarria izan zen Pako aurkitzea eta Pakok ni aurkitzea. Hasieran musika gatik aurkitu ninduten eta, bueno, harrituta nengoen ni, ez? Pentsatzen duen, nola ulertzen du norbaitek ni egiten ari naizen hori? Nola ulertu dezake? Eta egoera hartan, artista askorekin batera ari ginen lanean, denok ikasteko gogotsu geunden, eta esango nuke, bueno, ba, ikastea eta zer gertatuko den jakitea, ez, horren horreko jakimina izan zen bultzada, ez da? Eta bizitza aldatu zidan. Vale, tenemos una pregunta por ahí. Bai, galdera bat daukagu. Una pregunta para Paco. Pakori egin nahi nioke galdera, hemen atzean, kamera ondoan. Al contrario que tus pelis anteriores... Aurreko filmetan ez bezala, Carmina, Kiki, hemen ez dago fondo kostumbrista hori, ez da, Espainia Real bati erreparatzea edo, Ciudad Capital deritzen diozu, ez, protagonista dijoazen hiri horri, ez da, zu esaten Madril denik, naiz eta han filmatu, beraz, girotze, ambientazio abstraktu hori, zergatik erabaki zenuen, Netflixen ikusi delako filma, mundu osoan ikusi delako, zergatik ez da aurrekoak bezain tokian tokikoa izan hain lokala. Ba, iruditu zitzaidan, film honetan bidaia bat dagoenez, road trip, o road trippy, nik esaten dio dan bezala, horrelako film bat denez, bidaia bat markatzen zuela, ez? Eta orduan iruditzen zitzaidan komeni zitzaidala alik eta gien deskontekstualizatzea. Bai, kanpora bidaiatzeko ikuspegi nazioarteko hori neukalako, film horietzan Espainiarako, unibertsala behar zuen izan, generazio artekoa eta nazio artekoa behar zuen izan. Eta filmak egiten duen ibilbide horretan erriska batetik abiatzen da behar bada Kastillakoa izan daitekena, Gaztelakoa, naiz eta ukitu arabiarrak badituen, eta gero nahiko paisaia amerikarra daude, ikonografia, Kansaseko etxe hori, gari, soro horiek eta bar, horiek guztiak, bueno, nahiko metafora egokia iruditzen zitzaizkidan. Eta gero, beste giro kultural batzuk ukitzen ditu, buduaren une afrikar hori, Tex-Mex, bingo, beste giro horiek guztiak agertzen dira, egun sentira arte zabalik beste film horretan bezala, mexikarra ere bai, eta amaieran Ciudad Capital horretan amaitzen da, giro asiar batean, ez da, bideo jokoei lotuagoa dena. Iruditzen zitzaidan, xehetasunik eman gabe, ukitu amerikar bat izan behar zuela, usain amerikar bat da.
Gero jakina 5J urdei azpikoa jartzen dute zeruan eta bueno, dana lurrera erortzen zaitez, baina hori ere nahiko nazioartekoa da. Kaixo. Bai, hemen nago. Pako, galdetu nahi nizun, ze unetan hasten zara pertsonaiei aurpegi bat jartzen, ez da? Ze badirudi gidoian aurrera, zindoazen aurrean ere, bazenekiela, ez da? Bai, gehienak oso argi zeuden. Eta idazten egin zenean, beraien gan pentsatzen egin nintzen, horrek asko laguntzen dit niri. Behar bada, Akim eta beste pertsonaiaren baten kasua kenduta, hasieratik oso argi neukan bai. Zenbaitetan aktoreak pertsonaia inspiratzen du, Ajaxen kasuan adibidez, berak inspiratu du muñekoren pertsonaia. Bai, niri interesatzen zait, aipatutako ideia horri tiraka, ez da nola ezberdina den kostumbrismo hori dagokienez, baina tamaina ere negarria egiten zait, ez? Idoia Estebanen artea, makillajea, jantziak, dana oso handia da. Orduan nik jakineko nuke nolakoa izan den tamaina honetako proiektu bati aurre egiteko eta besten ikuspegia ere ezagutu nahi nuke. Bai, hemen erronka handi bat zegoen. Handitzea, ez da? Zabaltzea. Sandrak azaltzea nahiko nuke. Bera, izan baita hozeko maitagarria edaztia. Berari esker posible izan da benetako lehoi batekin filmatzea. Nik esatzen duen, benetako lehoi bat. Ez berak esaten zian, oso komplikatua zela, eta esatzen baietz, baietz, baietz. Ba, bueno. Ba, ez dakit, gero Michael Jackson mantarraia baten gainean, eta berak esaten zuen, bale, okei, zer gehiago nahi duzu, ez, ba, berak dana hori gauzatzea posible egin du. Bai, zalantzarik gabe Pakoren filmetan, edo hoiei dagokienez, hemen beste jauzi bat dago, tamainari dagokionez, konpresiotasunari, eta hor kontu ez dira baliabideak, baizik eta sail guztietan dago jauzi hori, ez da, ba, gehienetan, bueno, ba, atal batean zentratuko zara, kasu honetan, ba, kast ikaragarria erraldoia daukagu, eta apostua oso disiplinartekoa da alderdi guztietatik erreparatuta, baina azkenean, orain bakarri gauden honetan, ba, kontatu ingo dizut, baina azkenean, azken batean, bestek esan duzuen hori ez da, alegia begiratua ez distira hori. Ni hozeko aztia naiz bai, baina 200 edo 150 lagun ditut atzean. Azkenean zure amets hori denon amets bihurtzen da. Benetako lehoi batekin filmatzea, estimuloa, motivazioa, horre guztiak eramaten zaitu zerbait ezberdina egin nahi izatera, eta hori oso oso bitxia da, oso oso zaila da, zerbait ezberdina den zerbait egitea. Eta zerrenda horretan agertzen dago zabako, eta ez asir, esatzen zuen, lehoia, Michael Jackson, hori dana. Bueno, azkenean zure begidara horretatik, azkenean bihurtzen da, lehoia nahi dugu, venga, guazen, guazen lehoiaren bila, guazen zakurraren bila, eta egin egingo dugu, unkitu egingo naiz, baina azkenean Rainbow, esperientzia kolektibo bihurtzen da, eta literalki denon filma da, gure bidaia da, denon bidaia da, denok ekarri dugu zerbait. Bai. Nosotros nos trasladamos a la casa de Paco. Gu Pakoren etxera joan ginen. Bueno, lo más parecido que son las oficinas de Sandra. Sandraren bulegora. Eta 90 minutuko pitch bat eskaini zigun gidoia zegoen idatzita eta hainbesteko grinaz eta hainbesteko gozamenaz kontatu zigun, ez? Guk sentitzen ditugu Pakorekin lan egiten dugun bakoitzean, ez da, dana oso modu organikoan ateratzen da. Eta Netflixen izenean ere hitz egin dezaket gero batu zitzaigun eta oso berezia da harreman hori. Ze ondo.
Sí, bueno, como dice, que hablábamos antes, que dice el póster de la película, que esto no es una película. Afixak dio, hau ez da film bat, bidaia bat baizik, eta bidaia baten aldetik, ba, hasi behar du, baina gero belodromora joateko prestatu behar du taldea, beraz, txalo bero bat eskatuko dizuet, eta hemen txutziko dugu.